Arratsaldeon ikusle ongi etorri bertan berri albistegira gaur apirilako 25 asteartea asteragoaz egunak utzi dizkigun lerroburuekin. Nafarroako parlamentuko talde guztiek UPNek eta PPek izan ezik Sanjurjo general frankistari Melillan egindako ohorezko ekitaldia salatu dute. Langileen egunari begira ELA eta LAB sindikatuak gizarte justuagoa lortzeko neurrien alde jarri dira. Indargorriko 21 kide epaituko dituzte talde kriminala osatzea egotzita. Nafarroako Foru Zengoak 57 urteko gizonezko atxilotu du Ezkabarten sexu eraso saiakera bat egotzita. Iruñeko udaleko herritarren aferen batzordeak Milagrosako etxebizitza komunitarioa bisitatu du. Arretan kalitatea hobetzea eta erabazi asmorik gabeko erakundeak indartzea dira gizarte eta osasun hitzarmenen foru lege berriaren helburuak. Hezkuntza departamentuak irakasleen aldi baterako kontrataziorako izangaiei gogorarazi die ziurtagiri digitala eduki behar dutela. Astearte honetako albisteekin hasteko Nafarroako parlamentuko mahai eta eledunen biltzarrak adierazpen instituzionala onartu du Jose Sanjurjo generala ohore instituzionalekin eta Espainiako Defentsa Ministerioko goi kargudunak han zirela lurperatu izanaren aurka. Nafarroako legebiltzarreko mahai eta eledunen biltzarrak adierazpen instituzionala onartu du Jose Sanjurjo generala ohore ofizialekin eta Espainiako Defentsa Ministerioko goi kargudunak han zirela ohoratu izanaren aurka. Ohorezko hilobiratzea salatzeaz gainera auzia ikertzeko eta erantzunkizunak argitzeko eskatu dio Nafarroako legebiltzarrak Espainiako gobernuari. UPN eta PP kenduta beste alderdi guztiek izenpetu dute adierazpena. El Confidencial agerkari digitalak argitaratu dituen argazketan ikus daitekenez, Sanjurjo ohore militarren arrabotsaz hilobiratu zuten Melillan. Armadak hiri autonomoko hilerrian duen panteoi batean ohoratu zituzten gorpuzkiak, heroien pabiloian hain zuzen. Hasiera batean EH Bilduko Jon Inarrituk senatuan aurkeztutako galdera sorta bati erantzunez, Espainiako Defentsa Ministerioak adierazi zuen obiratze ekitaldia ez zela ohore militarrekin egin, senidentzat prestatutako ekitaldi pribatu xumea eta intimoa baizik, hileta arrunt bat. Bertsio hori gezurtatzen dute orain azaleratutako irudiek. Iragan astean Espainiako Defentsa Ministerioko hainbat goi kargudun eta Melillako ordezkaritza politiko bat ere Sanjurjoren obiratzean izan zirela argitaratu zuen El Faro de Melilla blogak. Besteak beste, Juan José Imbroda hiri autonomoko presidente eta Espainiako senataria izan zen ekitaldi erlijioso militarrean. Imbrodak berak onartu zuen ekitaldian parte hartu zuela Melillako unitate militarreko koronelek osatutako ordezkaritza batekin batera. 1936ko gerra hasi zuten kolpisten buruzaietako bat izan zen Sanjurjo, Iruñeko erorien monumentuko kriptan zegoen lurperatuta, baina handik atera zuten iazko azaroaren 16an. Horretarako, Iruñeko hartzapezpikutzarekin ituna sinatu zuen udalak, Arantzadi Zientzia Elkartearen ikuskaritzapean egin zuten prozesu osoa Joseba Siron alkateak azaldu zuenez. Gorpuzkiak Iruñetik aterata, Espainiako armadarengana jo zuten Sanjurjoren senideek laguntza eske. Maiatzaren lehenari begira jarri dira ELA eta LAB sindikatuak. Bi sindikatuak gizarte justuagoa lortzeko neurrien alde jarri dira. ELAk botere ekonomikoei eta politikoei kontuak eskatzeko autonomia aldarrikatuko du maiatzaren leheneko ekitaldietan gizarte justuagoa lortzeko helburuarekin. Horixe adierazi du ELAren idazkari nagusiak Bilbon emandako prentsaurreko batean, maiatzaren batean Bizkaiko hiriburuan eta Iruñan egingo dituzte manifestazioei begira. ELAtik azpimarratu dute balio ikaragarri handia duela ELA autonomoa izatea erabat botere politiko eta ekonomikoen aurrean. Aipatu autonomia hori lan handia eginez lortu dutela gaineratu dute eta horri esker inork ezin diola esan sindikatuari zer egin behar duen.
Bestalde labek subiranotasunean ikusten du gizarte justuagoa lortzeko giltza eta horixe aldarrikatuko du eredu ekonomiko eta sozial berrirako bidea delakoan. Sindikatu abertzaleak uste du garai berri baten aurrean daudela Katalunia eta Eskozia independentzia aruntz doazelako besteak beste. Testu inguru horretan uste du herrialde honetan ere geroz eta gehiago direla lan eta bizi baldintzen inguruan erabakitzeko eskubidea nahi dutenak. Laben Nafarroako bozeramailearen arabera aurrera pausu nabarmenak eman dira demokratizazio prozesuan foru erkidegoko gobernua aldaketaren ondorioz, baina aldaketa soziala praktikan jartzeke dago. Subiranotasunarekin batera sindikatuak oinarrizko aldarrikapenak izango ditu. Tartean, 35 orduko lan astea, 1.200 euroko gutxieneko soldata, 1.080 euroko gutxieneko pensioa eta zerbitzu publikoak garatzea. Indarkorriko 21 kide epaituko dituzte talde kriminala osatzea egotzita. Iruñeko 2. instrukzio auzitegiak uste du nahiko zantzu dagoela. Iruñeko 2. instrukzio auzitegiak uste du nahikoa zantzu dagoela Indargorri osasunazale taldeko 21 kide epaitzeko ustez talde kriminala osatzeagatik. Epaiaren esanetan osasunaren partiduak ikusteko aitzakiarekin lesio delituak egiteko eta kontrako taldetako muturreko taldeekin liskar fisikoak edukitzeko aprobetxatzen zituzten bidaiak. Dena dela epaiak zehaztu du Indargorriko kide izatea bere horretan ez dela delitua, naiz eta parte hartze handia izan. Horren harira azpimarratu du 21ek Indargorritik bereizitako talde bat osatzen dutela eliteko talde modukoa, baina Indargorriren izena eta baliabide ekonomikoak bere mesederako erabiltzen dituztela. Espainian futbolaren munduan dauden gainerako talde biolentoen artean errespetua eskuratzea da auzipetutako horien helburua epaiaren esanetan. Hala, beste ultra talde batzuekin dituzten harremanak bereziki Riazor Bluesekin, Mujika taldearekin, Iraultza 1921ekin, Bukanerosekin, Boixos Noisekin eta Birisekin. Auzipetuentzat kirol arloa 2. mailakoa da eta horietako asko ez dira futbol zelaietan sartu ere egiten auzitegiko testuan agertzen denez. Eta aurrera jarraituko dugu albisteekin. Nafarroko foruzaingoak 57 urteko gizonezkoa atxilotu du sexu eraso saiakera bat egitea egotzita. Nafarroako foruzaingoak 57 urteko gizonezko bat atxilotu zuen atzo Ezkabarten gaueko batean lan egiten duen emakume bati sexu eraso egiten saiatzea egotzita. Bertaratutako foruzainek ustezko erasotzailearekin eta emakumearekin hitz egin zuten Nafarroko foruzaingoak oharbidez jakinarazi duenez. Emakumearen lekukotzaren arabera, gizonak bere zerbitzua kontratatu zituen eta gelara sartutakoan bortizkeriaz jokatzen hasi eta bera bortxatzen ahalegindu zen. Halaber, gelako kristalak eta altzareak apurtu zituen. Biktimak, gizonezkoarengatik ihes egitea eta beste gela batean babesa lortu zuen eta segidan klubeko arduradunek foruzaingoari deitu zuten. Polizia judiziala tokira bertaratu zen eta emakumeak eraso saiaketara salatu zuen. Ondoren, osasun zentro batera eraman zuten. Bestalde, ustezko erasotzaileak klubeko arduradunek erasotzen ahalegindu zen foruzainen aurrean. Azkenean, atxilotu eta foruzaingoaren Belosako komisariara eraman zuten. Izapideak amaituta, Iruñeko guardiako epaitegiaren esku utzi zuten. Eta Iruñako udaleko herritarren aferen batzordeak Milagrosako etxe komunitarioa bisitatu du. Iruñeko udaleko herritarren aferen batzordeak bisita egin du Milagrosako etxebizitza komunitariora. Etxebizitza hori erabiltzeko aukerak aztertzen ari dira, horretarako eskaria eta erabiltzaile potentzialen profila ikertuta, hilabete hasieran batzordeak bisitatu zuen Sarasate pasalekuko etxebizitza komunitarioarekin egin bezala. Kasu honetan, etxebizitzak 4 solairu ditu eta gizarte enplegu babestuko langileak ari dira margoketa lanak egiten. Etxebizitza hau 2010 geroztik ez da gehiago erabili. Nafarroako gobernuko gizarte ongizate departamentuak egindako ikuskapenek 2015 jada seinalatu zuten ez zela betetzen baimen araudibideari buruz maiatzaren 23ko 209/1991 foru dekretuan jasotakoa. Horrek, egoiliarrak beste baliabide batzuetara bideratzea ekarri zuen eta ondoren etxebizitza ixtea. Pisuak 13 logela ditu, horietako 3 bikoitzak. Egoiliarrekin batera lo egiten zuen zaintzailearendako beste logela bat, 4 komun, 2 jantoki, 2 egongela sukaldea eta jakitoki.
Gizarte ekintza eta komunitate garapeneko zinegotzi ordezkari Edurne Eginok eta alor horretako zuzendari Marisol de la Navak xehetasun guztiak azaldu dituzte. Aurreko etxebizitzara egindako bisitan jakitera eman zenez, alorra azterketa bat egiten ari da jakiteko zein pertsona izan daitezkeen etxebizitza honen onuradun eta bertan bizitzeko egokienak. Horretarako gaur egun apartamentuan itxaro zerrendatan dauden profilak egiaztatzen ari dira, beste erabiltzaile batzuen beharrak aztertu dira eta azkenik udalaren etxeko arreta lantaldeak hartatzen dituen pertsonek etxebizitza hori erabiltzeko aukera kontuan hartu da. Hartara, osasun esku hartze baten ondorioz ospitaleko altagatik eta abarrengatik uneren batean harta berezia behar dutenek erabil dezaten. Gogoan hartzen ari diren beste aukera bada 4 etxebizitzatan banatzea eta horiek udaleko etxebizitza bulegoak kudeatzen duen aterpe premietarako etxebizitza publikoen erroldan sartzea. Azterketa horiekin behin amaitu eta gero erabilera proposamen bat egingo da. Arretaren kalitatea hobetzea eta irabazi asmorik gabeko erakundeak indartzea dira gizarte eta osasun hitzarmenen foru lege berriaren helburuak. Nafarroako gobernuak Europako araudiak ezartzen dituen aukera berriekin bat etorriz eta bere eskumenak erabilita foru komunitateko osasunaren eta gizarte zerbitzuen alorretako irabazi asmorik gabeko erakundekiko hitzarmen sozialak arautzeko foru arauaren aurre proiektua prestatu du zerbitzua kontratatzearen bide alternatibo gisa. Eskubide sozialetako departamentuak zuzendu du osasuneko departamentuarekin lankidetzan araudi hori taxutzeko eratutako lantaldea. Hor hartu dute parte gizarte ongizateko Nafarroako Kontseiluko kideek. Miguel Laparra eskubide sozialetako lehendakari ordeak aurkeztu du Luis Gabilondo osasuneko zuzendari nagusiarekin batera. Aurre proiektu hori dagoeneko argitaratuta dago gobernu irekiaren webgunean eta herritarrek eta erakundeek ekarpenak egin diezaiokete maiatzaren 10 arte. Hainbat helburu ditu gizarte eta osasun arlo hitzarmenei buruzko foru lege berriak. Lehenik eta behin herri administrazioaren eta gizarte zibilaren arteko lankidetzarako aukera berriak irekitzen ditu eta irabazi asmorik gabeko ekimen sozialeko ekimenak gizarte zerbitzuen sistemari zein osasun sistemari pertsonekiko harretan egiten ari diren baliabide ekarpena eta erakunde horien egiaztatutako esperientzia aitortu nahi du. Horrela, Laparra lehendakari ordeak adierazi duenez, gizarte ekimeneko erakunde horiek gizarte eta osasun arloko arazoak dituzten pertsonen euren ekimenak izaten dira askotan. Irakasleen aldi baterako kontrataziorako izangaiek derrigorrez ziurtagiri digitala beharko dute, horixe da Hezkuntza Departamentuak jakinarazi duena. Hezkuntza Departamentuak aste osoan zehar gogoraraziko die irakasleen aldi baterako kontrataziorako izangaiei beharrezkoa dela ziurtagiri digitala edukitzea. Gainera, maiatzaren 3 martxan jarriko duten kontratazioetarako sistema telematiko berriari buruzko liburuxka bat eta informazio bideoak helarazi dizkie kontratazio zerrenda horietako pertsonei. Informazio emateko gosari batean aurkeztu zuten kontratazioetarako sistema telematiko berria apirilaren 11an. Orain arte, telefono bidezko komunikazio erabili izan da. Sistema berri horrekin egingo dira aurrerantzean deialdi publikoak. 3ubikoitza.navarra.es webgunean argitaratuta aste bakoitzeko astelen, asteazken eta ostiral baliodunetan. Izangaiek erabiltzaile ziurtagiria izan beharko dute, hau da NAN, Nafarroako Zerga Ogasunaren PIN eta NAN elektronikoa edo ziurtagiri digitala deialdi horietan parte hartzeko. Astelen eta asteazkenero arratsaldeko ordu batetatik hurrengo eguneko goizeko 10 arte eta ostiraleko ordu batetatik hurrengo asteleneko 10 arte parte hartu ahal izango da. Horrez gain, deskribatutako prozedura orokorraren bitartez bete ezin diren aldi baterako kontratazioetarako Hezkuntza Departamentuak aparteko deialdiak argitaratuko ditu eta horietan aurkeztu ahal izango dira plaza huts horietarako eskakizunak betetzen dituzten eta aldi baterako kontrataziorako zerrendetan ez dauden izangaiak ere. Goazen gaurko egunak utzi dizkigun albisteen errepaso egitera. Nafarroako parlamentuko talde guztiek UPNek eta PPek izan ezik Sanjurjo general frankistari Melillan egindako ohorezko ekitaldia salatu dute. Langileen egunari begira ELA eta LAB sindikatuak gizarte justuagoa lortzeko neurrien alde jarri dira.
Indargorriko 21 kide epaituko dituzte talde kriminala osatzea egotzita. Nafarroako Foru Zengoak 57 urteko gizonezko atxilotu du Ezkabarten sexu eraso saiakera bat egotzita. Iruñeko udaleko herritarren aferen batzordeak Milagrosako etxebizitza komunitarioa bisitatu du. Arretan kalitatea hobetzea eta erabazi asmorik gabeko erakundeak indartzea dira gizarte eta osasun hitzarmenen foru lege berriaren helburuak. Hezkuntza departamentuak irakasleen aldi baterako kontrataziorako izangaiei gogorarazi die ziurtagiri digitala eduki behar dutela. Eta bertzerik ez gure aldetik, mila esker zuen arretagatik eta arratsalde ona izan, bihar arte. Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako Ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako Gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Irungo Meaka auzoan Ola sagardotegian famili edo lagun artean giro ezin hobea. Sagardo propio ekoizten dute, zato aurtengo sagardo goxoaz dastatzera, kalitatezko sagardotegi menuarekin batera eta etxean bezala sentituko zara. Irunen Ola sagardotegia. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak. Eta goxo-goxoa gainera, Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean, zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.